Stormonten gaude, Irlanda iparraldera etorri gara eta aukera izan dugu bertako lehen ministroa den Michelle O'Neillekin elkartzeko. Michelle O'Neill gaur lehen ministroa izateak asko esan nahi du. Esan nahi du blokeoak gainditu egiten direla eta aldaketak martxan daudela eta ekidin ezinak direla. Bai Irlandan eta baita Euskal Herrian ere. Aukera izan dugu bertako egoera politikoa hitz egiteko, baita Euskal Herriko egoera politikoa hitz egiteko, eta gu konbentzitua gaude apirilaren 21aren ondoren ere, alternatiba, aldaketa, etorkizuna ezkerreti datorrela, burujabetzati datorrela, bai Euskal Herrian eta baita Irlandan ere.